Zeharreko 18. domeka. Domeka honetan sorte handia daukagu. Zegatik irakurgaiak bide ederra erakusten duzti. Bai, bide ederra. Azten gara, lehenengo irakurgaian ikusteko, satose eta jain ordaindu barik. Satose neuregana esaten duzku jangoikoak. Jangoikoaren bila goazeanean, bera ase gaitu. Baina ez den gaitu, ez bakarri fizikoki. Baita be gure behar izanetan. Bakardadien, iuntasunian, esaskortasunian, hanbe, dago gure jangoikoa geu asetzeko. Bera dago pres geu asetzeko. Baina horretarako, entzun niri arretaz. Entzun niri arretaz, jangoikoaren mesua, gure bizitzan dagoan mesua, arretaz entzun behar dugu. Eta arretaz entzuterakoan, ikusiko dugu salmoan agertzen dara. Zabaltzen duzu zure esku hori jauna, eta azea emoten duzkuzu. Jauna, asetzeko prest dau. Geuri tokatzen jaku bideak emotea, pausoak emotea, aseak egoteko. Eta gau, gainera, etorten jakune da, bigarren irakurgaian agertzen da mezu politxe da. Ezin izango gaitu ezerko aldendu Kristogan agertzen dan jangoikoaren maitasunetik. Erromatarrei egindako gutunetik hartutakoa dau, zatitxo hau. Eta kontutan hartu behar dugu, garai hartan, jangoikoaren berbie erdi aldenduta egon zan. Jangoikoaren jarraitzaileok persegiduta egon ziren. Baina hala eta guztiz ere, haiek egon ziren prest testimonioa emoteko. Testimonio emoteko prest egon ziren. Azkenean, jangoikoaren maitasunetik ezin dago ezer aldendu. Hemen esan dagoena. Jesukristo gure jauna gan agertu duzkun maitasunetik. Agertu duzkun guk ja ikusi dugu, guk sentidu egin dugu jangoikoaren maitasuna. Baina sentitzeko, evangelioan esaten duzkuna. Jan eta edan eben asetu ziren arte. Asetzeko lehen bailen evangelia dinoskuna eta lehenengo irakurgaia ostabere joaten gara. Jangoikoaren bila joan. Jesus eta diszipuloak eta apostolak otoitz egitera joan zen. Eleku bazter batera joan ziren otoitz egitera, eta otoitz egiterakoan konturatu ziren jangoikoaren presentzia nolakoa izan zen. Jangoikoaren maitasuna noraino llegatu zen. Eta horrezegatik esaten duzku geuri tokatzen jakuna. Eta zer esaten duzku Jesusek gero? Jesus jangoiko astopo gine eta gero. Etorriko jaken jentie eta esan dutzen. Jesus, emuiezue zuek jaten, zeuei tokatzen jatzue jati motia. Ez berbarik egitea, jati emotia. Eta distzipuluek bere txikietatik bazekiten eta bi arrain eta bosogi zen euskaten bakarrik. Eta hala eta guztiz ere, han egon ziren. Hasi ziren jangoikoaren barriona zabaltzen ekintzekin. Jesusek esan eutzena, etorri eta emon. Eta distzipuluek baietxe esan eutzen. Baietxa horren bidez, ikusi gendun nolakoa izan zen ibilbidea. Jangoikoaren barriona zabaltzeko, guk ekintzekin hasi behar gara zabaltzen. Jesusek ez eutzen esan distzipuloi, egizue berba honi buruz, emoiuzue zuek jaten. Zeuei tokatzen jatzue, behar izana dago zanien, betetzea. Zeuei, ahaldo zuen arte, baina lehen bailen, etorri nire bila eta egon nigaz. Jesusetik etorten jakun, indarra, indartasuna. Eta horregatik, ipuintxu txikitxo bat. Zuk ez eustan jainkoari buruz berba egin, baina ikusarazi egin zintudan. Hospitale batean egon esan arreba batek, samurtasuna bai bako sendatu zuen, guztiz sinizgatxa barezan paziente bat. Inoiz ezin izan zion jainkoari edo Jesukristori buruz berbarik egin, bera gaizo egon zalako.
alta emoziotenean, gizon honek honela esan eutxon emakumeari. Arreba, zuk ez zeustan jainkoaz berba egin, baina askoz gehiago egin zenduan, ikusarazi egin zenidan. Badakigu, periodikari baino gehiago, gaurko munduak lekukoa behar dituela. Paulo, 6. esaten duzkun moduan. Edabe ezertarako balio gertara zehatzen arrin, aurreko bizi testigantzaen azalpen ez diran berbak. Lukasek Jesusez idazten dau, egiten eta prediketan hasi zana. Lehenik egin arazi eta gero predikau, hau da, bere ekiten sentidua azaldu. Gaur egun mundua berbaz diskurtso politez eta asmo honez eta dago, inok ez dau berbetan sinisten. Evangelioen iragarpenen aurretik, benetako maitasunaren karidadea zehatzarren eta Kristo bera gugan jarduten ari dalako. Lekukotasunoaren zantzua argirik ez badau, inok ez dau sinestiko iragarten ari garana. Jesusek esaten duzku nik bidaliko deutzoedan eta aitagandik etorriko dan defendatzailea eta datorrenean nire aldeko probak egingo ditu. Eta zuek nire lekuko izango zarien nire gaz egon zarielako hasieratik. Kristauok Jesu Kristoen espirituagandik bizi bada, orduan Espiritu Santuak haren bidez berba egin dago dau. Eta Jesusen berpistean testigantza emongo dau.